Arrek zepatxa da, ta orain trainer izendatzen da, jubilatu baldin bada. Lengo garaitik gaurko garaira, mejoratu egin alda. Muinean ezer ez da aldatu, aldatu zaigu kodea. Gehien ez ere lehen zegonari, izen emate moldea. Trena eta trainer txorakeri zen, txorakeri on ordea. Beasainako ez zaite torri, metafora bat hobea. Nola nahi ere, nolako goiza, nahita ezin egon lasai. Alere zenbat estimatzen da Andoni izatea zai. Gauza txikiak haundi bihurtu, ta edo zer izketa gai. Edo zein gauza estimatzen da isiltasuna ere bai. Gogoan zeukat egun hartango, batera jaiki ginuan. Begia bata Ikean eta bestea parke pinuan. Erreparatuz isiltasunta esaldian ta kinuan. Kristona ingodek, Kristona ingodek, ta Kristona egin jura. Babai alaxe inian ban, eta ez neure kaltean. Naita edo ian nahi gabe baina, kapaza gaituk tartean. Alata guztize oroitzapen esperientzien katean. Inbidiarik sentitu aluan momentu txoren batean. Txapelketa behin utzi nuenik, gero zuen gana tira. Goizeko amaikak irten zineten, tunel zulora begira. Pentsatzen nian oraindik ere egingo niake dida. Ordu hortako ametsak baina, ametsak izaten dira. Baina ez dekzaila ametsen ordez, lo faltak erasatea. Gero bateko ezina eta ondokoaren sakea. Alereztitek denek lortuko hobe garbi esatea. Txapelketara ez joan eta txapeldunak izatea. Bata eta bestea ez daude elkarren pare. Maia
beti mai izaten baita, ta aldarea aldare, zartuagatik txapelketara, joateko moduan gaude, txapelketa hori jokatu ezkero, inor klorik egin gabe. Beraz lorikan gabe jokatu, eta denak zuzen ara, gero begia zeinek zabaldu denekari errepara. Baina horrela jokatzekotan aukerarik ba aldaba, hori egitea zakur zarrari bentaja ematea da. Zakur zarrik ari ikusi aldezu, inoiz blinko kata egan, era hortako konfianzarik, etzazu izan neregan. Zazpila bete asko da eta gutxitxo degu aukeran, egi egitan esan zaiguzu preparatzen ari zera. Babai astero elkartzen gera, hori ez nago usteko, agintagunai lagun direla elkarri erakusteko. Elkartzen gera lain ez du eta geure buruak jazteko, beraz prestatzen hasianago, gero prestatzen hasteko. Prestatzen hasi prestatu dadin, ia utzi nau mutu, bi berso lagun eta bi oilar, ia hobe ez ikutu, egurra eman baino hobe da ondoko lagunak gurtu, lainezik ez dun txapeldunikan ez detu haindik ezagutu. Jakitekotan lagun Andoni, zeuk dakizu hau ondoen, baina azaldu behar didazu, garbi badezu bederen, txapela beti lainezarekin nola lotuta dagoen, baina lainesa noiz izan behar da, aurretik edo ondoren. Galdera hori zaila zan eta ara erantzuna ondra du, irabaztean izan behar du lehen lerroko soldadu, lainezak ere izaten ditu bere ordu bere gradu, jendeak nola sinistuko du norberak sinistez badu. Baina txapelak berekin badu nahiko karguta oihartzun, ta zuri lautan bururatzea nola egokitu zaizun,
Gaizki ulertu espaldin badet zer esplikatu didazun. Aurretik koska egin behar du eta gero zaunkak entzun. Aitorrek esan duena ezin nere burutik ezaban. Behin Amurizak esandakoa albora ezin dut laga. Txapela ez da sekula izan, ez laineza ta ez karga. Bersotan asko ibiltzekotan, gutxi pentsatu beharra. Ba ez dakit, ba hemen jendeak sinisten zuen aldrebes. Ta esplikatzen hasi ezkero dena esplika mesedez. Bersoak sortuta kantatzea burulana baita berez. Ta ez da gutxi pentsatu behar eta gehiegi ere. Burua baita mila joera, ta ideiaren arrago. Ez da komeni eramatea, naturaletik arago. Ara konsehu bikain bat Aitor, Aitona baino zarrago. Persona azkaraztu behar da, eta txarra azkarrago. Zu izan zera berso txarreta on askoren lekukoa. Denen txapeldun askoren lagun eta neretzat urkoa. Ta errez askoa azaldu dezu berso mailaren trukoa. Baina bat behintzat bota beharko da ez azteko modukoa. Bat behintzat bota beharko dala, gogorra da esatea. Horrekin eman nahi altzen nuen, gatazkan errematea. Gauza bakarra opa dizut nik, ai adiskide maitea. Zure on bakar hori hautatzeko, lan handiak ematea. Hemen ari gerala, damba eta damba. Iritsi da txikira pasatzeko txanda. Aldatu behar dezute ondotik esan da. Aitor aspertu dugu komunera joan da. Aitor aspertu dugu komunera joan da. Minutu erdi batez, Aitor da gordeta. Aldata zoro dugu, aibala puñeta. Naiz maskuia etzun, hainbeste beteta. Nahi duna egiten du alkatea. Eta karra
guztiak kumplitzea da bere interesa. Baina lehen esan dula bai estatu beza, gure azaila da ta berea erreza. Gure azaila da ta berea erreza. Alaxe esan du bai hor dago klabea, alkate lana dela erresta hobea, gainera izango da arrazoi jabea, bera ez da bersotan probatu gabea. Gizona, baina gutentatzera bildu gera ona. Zer da alkate bati komeni zaiona, zinegotzi asko edo idazkari ona. Zinegotzi asko edo idazkari ona. Irratian jarduna, teknikari legez, orain alkate dugu denek dakitenez, korrika egiten du azkarreta errez, denean luzitu du, bueno, bersotan ez. Hortako kaskoa, txapelketarako autotore askoa, anere utzi zuen bere arrastoa, nik botoa eman nion konfiantza askoa, nik botoa eman nion konfiantza askoa. Tolosan probatu zen, antxe parez pare, ondoren Hernanira, aize nobedade, baina etzen bihurtu bersolari trebe, zazpi berso eskola pasatu pare, zazpi berso eskola pasatu pare. Hemendik abiatu zen alako fedez, lendabizi gelditu zen Tolosan berez, gero Hernanira joan lagundu mesedez, baina urrutirago gelditzen zen Lurdez. Baina urrutirago gelditzen zen Lurdez. Gaur ni brumoso nator, ta tonto nabarmen, lainotxu ikusten den, zegoena garden, ni bezela zenbaitek duda zeukan hemen, Aitor esplikazazu Lurdez hori nortzen. Aitor esplikazazu Lurdez hori nortzen. Eman beharko dizut ba Lurdez baten parte, beste denena dezu zeuretzako kalte.
baina Lurdes bat bada hemendik aparte, ilusio bat dena bertara joan arte. Ilusio bat dena bertara joan arte. Hori hasieratik kontatu bazen du, Lurdesa joateko premia gaien du, ta frantzez ukiturik orain ezin kendu, puntu baten zutean ui erantzuten du, puntu baten zutean ui erantzuten du. Kabroi pare bat tira eta tira, berriz dardoak botaz betiko tokira, zuen alkateari begira begira, makurtuko da baina gorritzen ari da, makurtuko da baina gorritzen ari da. Ez baita horrein gutxi, Aitorrek jasana, ez alda ulertzekoa, bersoz erasana, naizta etzan gezurra gubiok esana, asko zobea alda alkate izana, asko zobea alda alkate izana. Traje hori ez altzuen aspaldian jantzi, baita ondo jantzi ere ta ze elegantzi, baina uzten jakiteak du nahiko garrantzi, ta aspaldi ederki ibiltzen da patxi, ta aspaldi ederki ibiltzen da patxi. Patxik jubilatzeko izan zun aukera, lana ez da horretan bukatuko keba, ni bezela xe joan goizetan parkera, zure gaztetxo hauei aholku ematera. Zure gaztetxo hauei aholku ematera. Aholkua delako jakintzen jatorri, badakizu goizean parkeraino korri, bai baina zer kontatu jende gazte horri, bat baldin badijoa eta bestea etorri, bat baldin badijoa eta bestea etorri. Korri hitza kantatu aldezu propio, ez pensa hemen hortan, ez duten balio, bat bi iru alkate, eta nitaz pilo, korrika badakite bersotan gutxillo, korrika badakite bersotan gutxillo. Erazko meni zaigu gogoan hartzea, nolakoa den lana hortara sartzea. Ez da harrigarria hiru aipatzea, harritu nauena da zutaz fiatzea. Harritu nauena da zutaz fiatzea. Hemen ari gera uika eta
baina esan dihoa ez da bai polita. Hori jendeak nunbait lehendik badakita, urrena zein datorren entzuleen kinka. Inorrez dago libre gure dardotatik, edo zer esan dare ez digu inportik. Eta gu apuntatzen gabiltza bertatik, ez lotxatu gero ni lotxatu agatik. Gu geu lotxatzen gera geronez askotan, bai baina disimulo pixkat behar da hortan. Inorrez geratzeko maian erdi lotan, gaizto planean ari gera gu bersotan. Izan ere gogorra baita ostirala, aintzat hartu astero bat izaten dala. Ta jendeak asteko nekea daukala, etortzen gera alper harriak bezala. Pixu gondiarekin eta hemen gaude, ta gainera egin gera mikro baten jabe. Oren kontra oraintxe, orain haren alde, ezin bersotan jardun ez erresan gabe. Beste alperrarririk balda gertuan, ni bakarra ikusten dut hemen momentuan. Denok hartu dezute berdina kontuan, ik orientala bainz buda behar. Iokarena gure pelukerikua, eta hola ibiltzea bere meritua. Txantxetan ari gaitu blasai mutitua, ikusten diok berai ezin kabitua. Zalbiden bazkalduta etorri da lasai, ignundikan daukak ba horrein beste usai. Espia honak badu berez nahiko doai, laizter bukatu kodek irrela jatu. Ez baigaituk etorri alarra jotzera, bueno igual pixka bai kontua hoxe da. Jo edota ez jotze muga maiz hortxe da, baina moldatzen gera motxetik motxera. Esan esaten dugu